Ladybug, azken miragarriak dauzkadanean betiko desagertuko zara, eta zuek lagunduko ditazue. Eraman nazazuen Ladybuggen etxera. Ladybug arraio hori harrapatzeko ordua da. Hori giltzatakoa, baina ez dakit Ladybug norden edo non bizi den. Eta zer da? Giltza horrekin irekitzen da patinatzeko izotz pista batean dagoen armairua. Paper zatiek helbide bat adierazten dute. Eraman estatua honetara. Txoriburu. Zu bai txoriburua! Aizu, monarka, nire bila zabiltza? Xake mate, monarka. Ladybug!